Plataforma honetan bilduma guzti horietatik piezarik nagusienak erakutsiko dira. Google Arts Culture, Google Cultural, Google Arts Culture, Google Cultural Institutuko web horri bat da, eta bertan munduko zenbait kultur ekipamenduaren artelan eta bestelako pieza hautatuak bere izmen handian eskaintzen diran. Eta bai, museo eta galeria horien ibilbide virtualak bebai. Proiektua 2011an abiatu zan, eta orduan 17 museo eta 1061 artelan eskaini ziren edo jarri ziren ikusgai. Museo hoien artean, Londoneko Tate Britain, New Yorkeko MoMA, Florentziako Uffizi Galeria. Ikusten duzun moduan, ospe eta garrantzi handiko ekipamenduak. Museuen barnean ibilbide virtualak egiteko funtzioa Street View teknologiaz baliatzen da eta artelanak erakusteko behar resoluzio handiko argazkiak edo irudiak eskaintzen dira. Horretaz gain instituzio bakoitzak aukeratutako zenbait lan gigapixel bateko bereizmena duen arkamararen bidez digitalizatu dira. Bueno, gero guzti hori eta barkatu nire onduan zera Eneko Agirre, Eneko Agirre eta Carlos Solaetxea, Eneko Agirre Garoa enpresakoa, Carlos Solaetxea zerbitzu buruan, Gordailu eta museotakoak eta bueno, aipamen edo azalpen teknikoak Eneko emango dau. Asko hobetonik ni baino. Hasieratik gure eginalak Gordailu publiko itxeko izan dira, gure alegina hortan zentratu da azken legealdi honetan eta normalien eskintzen diran bizita presentzial edo bertara joteko aukerarekin batera, hau bebai nahi izan dugu eskaini. Orduan hemendik aurrera Google Street View sistemarekin Gordailuan normalean bizitatu ezin diren biltegiak ere jendearen esku geratuko dira. Dakizun moduan, Gordailu ez da berez museua, ez da hau atonduta edo antolatuta bizitak itxin dira, baina ez dana ezin izaten da erakutsi. Orduan, oin bai izango dugula, piezarik importantienak eta bazter guztiak, tablet, ordenagailu edo mugikorren bitxartez ikusteko aukera. Aukera horrekin batera, 7 erakusketa virtual be antolatu dira. Batetik bildumen zentrua moduan erakutsi Gordailua eta aipamen orokor bat eginez, artea Gordailun, arkeologia eta paleontologia, laugarrena bilduma etnografikoak lanan zentratuta, han eta hemen etnografia ikuspegi horretatik bebai, eta etxea, bilduma etnografiko horiek izango dira. Eta aprobetsatuta porzelanaz bidazuan erakusketa inzala joan zan urtean Iruren, horren gaineko erakusketa bat antolatu da edo orkestuko da bertan. Argazkiekin batera, testo laburrak bebai izango dira, horiek azaltzeko eta horiek kokatzeko. Esan bezala, horrek aukera emongo dau, Gordailuko ikuspegi edo begirada orokor bat izateko, eta lan bakoitzean zentratuta, azpimarretzekoa da, lehen esan bezala, gigapixel bateko kameraren bidez, zenolako zehaztasunekin erakusten diran lanak eta pintxurak eta bestelako arte pieza horiek. Arkeologia eta paleontologiako aztarna baliotsuenak bebai erakutsiko dira, normalian eskatzen duten baldintzen gaitxik ikusgai ez dauzenak, eta horiek modu kronologikoan ordenatu dituzte. Etnografia saileko gaiak argazki historikoekin osatu dira eta orduan tresna bakoitza eta pieza bakoitza bere erabilera eta testu inguruarekin batera aurkezten da. Eta porzelanaz bidazua izazpigarren edo azken erakusketa hori momentu Oiasun Museoan indakua aprobetsatuz. Hore handisa da guretako, ezin izan dira Google-eko gure lankideak edo gure lagunak egon, baina eurekin ondozkue aukeria munduko beste hainbat museokin batera egoteko euren plataforma honetan, eta gertukoak aipatziarren, hortxe dakau Artederren Museua Bilbon, Guggenheima,
Cristobal eta Cristobal Balenciaga, oiebe, badira, hemen plataforma honetan. Hauxe, bueno, hemen danerako tokisa egongo da, modu virtual honetan gauzaka orkesten beti izango da, zera, gehitxuta tabatzeko bueno, modu bat edo prozesu bat, eta gure intentsinua da Praileaitz lekua itzuloko bizarbidetan egin ziren Street View lanek erakusketa osagarri bat antolatzia, eta horretan lanian diardugu. Eta, bueno, teknologiaz baliatuta, ba, beti bueno, bestelako erakusketak edo bestelako aukera planteatzen badira, ba, hor izango dugu aterpe hori eta aukera hori. Zera, esandakoan zera aitzatu dot Google, baina guretako bueno, lagunik importantiena edo gordailun egondana eta beti esku bat botatzeko presego ondana izan da Luis Collado. Arrekin izan zen lehenengo kontaktua Google Engarua enpresaren bitxartez eta Irene Vicente Merinoren ardura izan da koordinazioa. Eta gero beti be ba Garoarekin batera ba hor San Telmo Museua eta Gordailuko langileak eta biharginak, ba, bueno, guzti hau hain modu errazian eta hain modu sinplian beste guztiok ikusteko aukera esango dugunok, ba, bueno, benetako alegina eta lan handia indutenak. Oin, esan bezala eneko kemongo dago azalpen gehiago. Bueno, lehenik eta behin, eskerrik asko Mari Jose eta Carlos gomidatzatik, eta aldi berian zorionak zue bioi eta Gordailuko ba, Sonia, Gurtzane, Xavier, Giorgio eta lantalde guztiari. Helburuak azaldu dira, nik ikuspuntu tekniko batetik anego ditzen dizuet, edo ikuspuntu teknikoa edo edukien garrantzia. Azkenean, garrantzitsua da proiektuaren dimentsia ulertzeko. Bi urtetako lan izan da, ez da izan astebeteko lana, hau. Eta ulertu behar da jendeak ze topatuko duen gordailuan, Google Art proiekten gordailuan sartutakoan. Lehenik eta behin, berreun pieza izan dira digitalizatuak, Maria Josek esan bezala argazki teknologia punteroenekin. Daude informazioa, dokumentazio lan oso handi eginda, aldi ba, hasi ba, jatorriak atera, azalpenak, egileak, materialak, neurriak, dokumentazio lan sakona berreun pieza hauen inguruan. Oraindik ez dago ikusgai eta emango azalduko dugu zergaitik, baina bueno, sei bideo ere prestatu dira Gordailuko departamentu ezberdinak azaltzen direnak eta bertako langileek azaltzen dutena zer egiten duten egunez egun eta informazio garrantzitsua da azkenean ba bisitariak edo herritarak ulertzeko zer egiten den Gordailuan. Bi Google Street View ere prestatu dira, Gordailuko egoitza bisitatu daiteke digitalki herritarrok munduko edozein erabiltzaileek Gordailuan ibil daiteke aurrera datzera. Eta, Mare Joseko zonda saldu bezala, ba, zazpi erakusketetan banatu da eduki guztia jendearen txako tematizatzeko, ezta? Navigazioa eta ulertzeko eta bisitatzeko eduki hauek. Guzti honekin batera, eduki guztia lehen esan bezala bi urteako lan izan da, emaitz esango nuke mundu mailako aipatu diren museo eta erakustokien pareko dagola, orduan izugarrizko lana da. Eta ikuspuntu teknikoak aldi berean lotuko nukeen eta proiektuan bizi izan dugun fenomeno bat, eta nire ustez oso garrantzitsua da zen da langileen kapazitazioa. Guk hartu genuen zuzendaritza teknikoa, edukien prestaketa, baina denboran aurrera egin bezala, Gordailuko langile beraiek kapazitatu dira edo hartu dute lidergoa proiektuan gain. Ezinbestekoa sareko proiektu batean eta bizirik mantendu nahi dan proiektu batean. Orduan lidergo honek bermatu ahal izan digu, bermatzen digu etorkizun batera proiektu bizi bat dela. Gaur aurkezten da ez da lan baten emaitza. Da lan baten hasiera, hasiera ematen zaio Gordailuari presentzia Google Art proiekten eta hemendik aurrera erakusketa gehiago prestatzeko langile beraiek sortuko dituzte. Eta guzti hau txoioa da. Txoioa bat, eta ospatu berreko hau zat, eta nire, Carlos, zorion du nahi ditet, hori kudeatzatikan. Eta proiektu bizi bat martxan jartzatikan, mundu mailako museoen pareko. Eta hori, detaile tekniko askotan sartu gabe, azalpena. Bueno, komentatzea, 2000
amaikan jarri zala martxan hau plataforma, eta zera guzt, gure saiakera martxan jarri arte, eta bueno, Garoa eta Aldundian arrekin harremanetan jarri arte, gaztelaniaz soilik, bueno, gaztelaniaz eskein lanin behar izan den zan, eta hemendik aurrera, ba, bueno, euskeraz behar izango dira, ba, bizita horiekin, eta bai. Beste dozin ibe bai, aukera izango da, plataforma euskeraz erabiltzeko. Bai, azkenean, parte tekniko guztia ingelesez egoen ba, pentsatua eta egina normala den bezala, eta euskeraz etzen, bai, ezta? Euskeraz etzen posible, eta prestatu du teknikoki hemendik aurrera edozein museo, edozein erakundek euskeraz igual izateko eduki guztiak, eta giltzarri bada, eta da logra. Oraintxe este implementatu da euskeraz egin ahal izatea eta orduan dazioik Googleek berak egin du. Bai. Guk sortutako bai, bai guk sortutako itzulpenekin, baina bai. Beraiek egin dute bai. Bai, orduan izango da kanpoko museoetako bai edukinak euskeraz zera ikusteko edo gozatzeko aukera guria duda barik, baina kanpokoena be bai euskeraz ikusi ahal izango du. Hor nahiko nuke aipature bai, eta nuestez fenomeno garrantzitsua izan da aldiberean, edukiak ba, euskeraz prestatu genituen momentuan inglesera nola eraman, ez da, Carlos? Eta zeuden piezazko ba, prehistorikoak edo sozialki hemen baserri munduan eta euskeraz deitzen ditugunak, baina nola eraman, edo, nola itzuli. Eta edukiek itzultzen lortu ditugu, zuzen. Eta horiek kanpotarrek edo ba, mundu mailako edozein erabiltzaileek ikusi ahal izango ditu ba, bertako edukiak eta piezak ba, ingelesez. Nola izan da Googleekin hartu emana, orako zerbait nola egiten da Googleekin? Googleekin proiektu hau, Googleekin lan egitea ez da erresa, eskara asko dituelako. Mundu mailan eskara mordoa jasotzen ditu ba, museoetatik, erakundeetatik, instituzioetatik beraien lana digitalizatzeko, eta ez da zerbait, ba, lehen esan bezala, azte beten izten deguna, baina, bueno, aukera bat sortu zen, Googleek ba, Euskal Herritik, eta bueno, ba, bidai batean, ba, Maria Josekin eta biltzeko, eta ikusteko nola hartu eman hori ba, posible zen, martxan jarri zen, eta egia da gau Googleen parte hartze askoak, lehen esan bezala, mundu mailan direnez, adibidez, lehen esan, pixel, megapixeltan argazki egiteko prozesua, ia urte bete, on berri zan genuen zain, zen departamentua Hungrian dago, eta da mundu mailan daude bidaiatzen. Orduan, beraikin hartu emana, ba, Madrileko ofizinekin egin dugu, baina ba, proiektua mundu mailakoa denez, ba, azkenan bertako departamentu ezberniak ekarri, en prozesu luzea, baina interesgarri aldi horrean. Ulertzen dut, irudia jartzeko prozesu hori Googleek bere. Bai. Hau da, Googleek eskaintzen dizu bere plataforma, bere plataforma erabiltzeko ba, zerbitzu teknikoak, eta baita ba, argazkientzako eta ba, makinaria. Bai. Bai, makina bat zeukaten estribuiteko, Gordailun barrenen ibilizena, eta bueno, hori da beti orientatuta dago GPS batekin geolokalizatuta eta gero ba hor barrenen zabiltzanen mapa bat egiten dizu edifiziarren eta bestea da arkamera. Arkamera da dauzkate uste 10 edola mundu osoan eta hau Hungariatik ekarri zuten eta bueno mutil bulgaro bat o romano bat etorri izan hori egitea eta gigapixel bateko definizioa dauka. Eta bueno, ba, horrekin 10 artelan egin dira. 10 artelan egiteko bi lan egun oso behar izan zian. Orduan ba, hori da beraiek eskaini dutena, bere teknologia guztia hori da duenik. Eta beraiek eskatzen dutena da asaltzen dian irudi guztiak ez izatea eskubiderik. Osea, beraiek eskubide libreak egon behar dute. Horregatik arte garaikidea ez dugu sartu, ze familiak eta oraindik badituzte hori ba, eskubideak eta... Bueno, eta gure estrategia izan zen Gordailura invitatzia. Ez dakitxe egoteko okerarik izan duzu, merezi dago gero ingo plana. Eta arduan, ara sartu eta da ozen pieza guzti horiek batera ikusi eta zenolako zaitasunak bestela
horiek erakusteko kontuan hartu eben.